bitartez azkenean lortu ditut, eman dit hausnartzea modu baten, metodologia desberdinak ezautu dituten, da baita ere erakutsit gure gizarteen behar desberdin batzu daudela, orduan behar desberdin horiei aurre egiteko estrategia eta desberdinak lortu ditutela ustet. Eta oso garrantzitsua dela bai tokin-tokiko eta baita ere ikasle bakoitzan testuingurua jakitea, ze modu horta esan dituten metodologia desberdinoek momentu jakin bakoitzen egokiena aukeratzea ahalbidetu ditela ustet. Master honetatik gehien baloratzen dutela da online izatea, baita malgutasuna izatea eta baita momentu batzutan presentzialki egiteko aukera hori izatea, azkenean beti ditugulako dudak, kezkak edo eta galdetzeko aukera izan dugu. Baita ere baloratu dutena dela eta ez nuela espero online bidez ere talde lanean aritzen garela edo gure artean komunikatzen gerala bai ikasleen artean, baita irakasleen artean eta hori nik uste talde lana dela irakaslearen funtsa edo komunikazioa dela hezkuntzaren funtsa, orduan masterra horrela egitea asko baloratzen dut.